Eibarko udalak ingurumen sailaren bidez mugikortasunaren Europar astearekin bat egin du beste behin ere. Oraingoan konbinatu eta mugitu lelopean irailean zehar egin diren hainbat jarduerekin. Ekimenaren helburua mugikortasun jasangarriagoa bultzatzea da, garraio publikoaren erabileraren eta bizikletaz eta oinez ibiltzearen onurez sentsibilizatuz. Parte hartze handia izan duten jarduera arrakastatxuen artean, Orbeako polikiroldegitik Elgoibarrera Bidegorritik egindako ibilaldia, bizikleten eta mugikortasun jasangarriarekin lotutako objektuen bigarren eskuko ohizko azoka, eta Itzioko parkean lau egunetan egindako Nordic Walking bataioa eta ondoren ibilixaneko ibilbidetako batetik egindako martxa nabarmendu dira. Guretako positiboa, aurten errepikatu dugu joan urteko programia, eta aurten jotzan zapatuan hasi izan, eta ibilaldiak, martxak, urdimolkiak eta horrezek talde guztia bete indiraz. Baina importantena guretako izan da joan zapatuko merkatua, bigarren eskuko bizikletaren azokia. 136 pertsona ekarri zuen euren produktuak, bizikletak, patinetiak eta bar, eta horti isa saldu egin zen. Printzipioz, jendeari euren erantzuna jasotata eta ezin hobe izan da egitea. Bestetik, iraiaren 17an eta 18an, Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasuneko eta lurralde antolakotako departamentuak bizibideak Gipuzkoako bizikleta bideen sarea deitutako informazio gunea jarri zuen Untzagan. Bertan, Gipuzkoako bide berdei eta bidegorriei buruzko informazioa eskaini izan eta bizikleta elektriko mota desberdinak probatu ahal izan ziren. Klub Deportiboak bere aldetik hitzaldi bat eskaini zuen Eibarren bizikleta elektrikoa nola erabili azaltzeko, eta irailaren 22an autorik gabeko eguna ospatu zen gure hirian. Garraio publikoaren erabilera sustatzeko asmorekin, Udalbus Eibarko autobus zerbitzua doan izan zen egun horretan. Eibarko Udalak, Eibarko Udal Kirol Patronatuaren, Eibarko Klub Deportiboaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasuneko eta lurralde antolaketako departamentuaren laguntza izan du egitaragua antolatzeko.